Baina ikustot, eguraldien emapak asko aldatu direla, bortutik hona. Asko aldatu dira, komposizioaren ikuspuntutik behiratuta, infografiaren ikuspuntutik behiratuta, ez da? Orain-oraintxu egunotan dagoen mapa, da mapa bat, ez da git, Euskal Herria erakusteaz gain beste lurralde batzuk erakusten dituena, eta ez du markatzen modu argi batean zer den Euskal Herria eta zer esten Euskal Herria, ez da? Da olako mapa fisiko moduko bat, non ikusten duzun Euskal Herria, Burgos, Logroño, Akitania, ez da gizu zeintzu diren modu argian zure herriarenak izan daitezken mugak, ez da? Telebista gutxitan egiten da hola. Telebistak normalean beren entzulegoaren mapa erakusten dute. Espainiako telebista normalak edo publikoak edo erakusten du mapa bat, Espainia erakusten duena. Eta badirudi erakutsi beharko zukela arreta handiagoz, ba, por ejemplo, Portugaleko eguraldia, eta Portugal ez da existitzen, esan diot. Nonbait, ekaitzak datoz Atlantikotik, saltatu egiten dute Portugal, eta sartzen dira Galiziatik, Estremaduratik, sartzen diren tokitik sartzen dira, ez da? Guk ez daukagu hori, ez dakit hori behar dugun, ez da? Baina ez dago horrelako mapa bat, esango lukena, bueno, gure identitatea hor dago, edo gu herri honetakoa gara, ez? Gu bizi gara toki batean, muga oso arraroa dituena, lagun asko ditugu, auzoko asko ditugu, ez da inguruan, baina gu nortzu garen ez dago oso argi mapa, oraingo mapan, ez da? Hori ona da? Bueno, zeitik ez? Bai, mapak nik uste dut laguntzen dutela herriak identifikatzen eta herria sortzen eta herria egiten, ez da? Orduan, mugarik ez duen herria, bueno, dano gara, eta hori herri indikatzen dugu danok, ez? Munduaren zidua dano izatea, baina ez gara, eh? Oso gure txekoa gara danok. Orduan, ez da gire, nik nire txearen mugak zintzuiren gustura esagutuko nituzke, ez da git, ez da? Imaginatu, baserriak ez markatzea mugak nire soroa onaino dator, eta zurea horraino gehiago ez, eh? Porroa behin nirea dia. Hori horrela bizi gara danok, ez da? Orduan, ez da gire, eguraldi mapak ere horrelako zerbait egin zezaken. Zergaitik, ba hori erabaki eguraldiarekin zer ikusia duen erabaki bat baino, nik uste dut erabaki horrek zer ikusia handiagoa duela, ez dakit, ideario batekin, ez? Ideologia batekin, politika ulertzeko modu batekin. Bestela ez du esplikaziorik.